Atzo Buktegi plataforma digitala ezagutu genuen eta gaur bertan aurkitu dezakegun liburu bat ezagutuko dugu, Euskal Aluzinazio bat. Egileak Eneko Aizpuruk kontatuko digu. Arratsaldeon. Arratsaldeon, eskerrik asko gonbidapenagatik. Eskerrik asko etortzeagatik. Orduan, Euskal Aluzinazio bat, zer aurkituko dugu bertan? Bueno, Euskal Aluzinazioa amesgaizto baten kontakizuna da, ez? Donostiako narratzailea, kafe etxe batean elkarbizitzari buruz gogoetan ari dela, ez? Gogoak ihes egingo dio, Donostiako Aldezarreko Konstituzio plazara, ez? Eta han amesgaizto batean murgilduko da, ez? Donostiako Konstituzio plaza hainbat gertaeraren lekuko izan da, gure historian, ez? Bai. Esaterako, Saizar Bitoriaren 100 metro nobelan ere, pertsonaia nagusia, ez? Konstituzio plazan, ez? Tirokatu zuten, ez? Orduan, atxiloketa, hilketa, erreketa, biro eta kristal hautsien hotxen lekuko mutu izan da, ez? Konstituzio plaza, ez? Eta hor, aluzinazio hori hor. Islatuko da. Bai, kokatzen da. Orduan, eleberri historikoa. Eleberri, ez dakit historikoa den. Eta, da, kontakizun bada, ez? Narrazio labur bat, kontakizuna, eta ipuin gisa ere nik uste irakur litekela, ez? Eta hor, historiako hainbat kontu, historia urruneko eta gertuagoko hainbat kontu etorriko zaizkigu, ez? Eta hainbat mamu atzean geratu direnak, eta epaiketa moduko bat izango da, ez? Inkisizioaren epaiketa moduko bat, bufoi bat epaituko dute, eta hainbat pertsonaia historiko agertuko zaizkigu, ez? Amesgaiztozko, aluzinaziozko epaiketa horretan, ez? Orduan, pertsonaia historikoak eta aluzinazio ametsarekin jokatzen duzu. Bai, esan genezake, garai bateko inkisizioaren moduko epaiketa bat dela, baina amesgaizto hori, ez, geroz eta presenteago dugu, ez, errealitate bihurtzen ari den kontu da, ez, ikusi besterik ez dago gaur egun hainbat badago ideien pertsekuzioa, pertsonena berriro badiru atzeak geratu ziren kontuak, ez? Bueltatu egin direla. Bueltatu dira, ez? Itzuli dira, ez? Eta, pixka kontakizun hori da, ez? Inkisizioarena, pertsonaietako batek, ez? Esaten du, Torquemada inkisidoreak, ez? Esaten du, inkisizioa ez dela sortzen, ez dela esagertzen, ez da ere, ez? Transformatu egiten dela, ez? Eta hori da pixka bat, ez? Gertatzen dena, bai. Orduan, liburuan bi ari temporalak daude gaur egun eta, iragana, eta esan duzu azkenean gaia ere gaur egun bere garrantzia duela gaiak. Bai, hori lehen aipatzen genuen bezala inkisizioaren kontu hori, ez? Eta hori aipatzen ari garela, gogora datorkit, Dostoievskiren Karamazov Anaiak novelan esaterako badago pasarte bat inkisidore nagusia izenburua duena, ez? Eta hor, idazleak 16. mendeko Sevillan kokatzen du bere kontakizuna, eta orduan inkisizioa epaiketa daude eta ereseak erretzen ari dira zutan, eta halako batean Jesukristo agertzen da. Eta inkisidore nagusiak jakiten du Jesukristo Sevillara etorri dela, ez? Eta harrera egiten dio eta esaten dio, begira, baina zuk ze egiten duzu hemen? Inkisidore nagusiak esaten dio,
zure izenean ari gara hemen erreketak egiten, jendea epaitzen eta hiltzen, baina zuk ze egiten duzu hemen? Dana izorratzera etorri zara, ala? Eta azkenean hori da, ez? Gertatzen dena, badirudi, beti beste norbaiten edo zerbaiten izenean, ez? Inondiren krimenik handienak egiten ditugula, ez? Dela jainkoaren izenean, dela iraultzaren izenean, aurrera bidearen izenean, edo legearen eta ordenaren izenean, ez? Eta pixka bat, hori islatu nahi izan dut hemen ere, nik ere, ez? Nire kontakizun honetan. Bai, eta hor azkenean aitzakiak beti onak direla, ez? Esan dako azkenean krimenak egiteko, eskubideen aurka joateko. Hori da. Adierazpen librea edo zein... Bai, eta Donostiako konstituzio, Alde Zaharreko konstituzio plaza, lehen esan dugun bezala, lekuko mutu izan da, ez? Hainbat urtetan. Orain ala ere, gezurra badirudi ere, orain dela gutxi sare sozialetan irakurri nuen, orain Donostiako udal ordenantzek Donostiako konstituzio plazan debekatzen dutela gaueko 10:00 aurrera futbolean jolastea, ez? Edo jolastea, hots zarata kontuengatik, ez? Non eta hainbat urtez, ez? Egun argiz edo gaueko ordu txikitan, birao, erreketa, atxiloketa eta kristal hautsiak eta hainbat kontu izan direnean, ez? Hori ere aluzinazioezkoa da, ez? Ondo pentsatzen jartzen bagara, ez? Eta nola bururatu zitzaizun ideia? Pixka bat, banitu bazebizkidan buruan, ez? Aipatu ditugun kontu horiek, inkisizioaren itzulera, eta gero guk gure gatazkan edo izan ditugun, edo historian ditugun mamu horiek, ez? Lantzeko gogoa banuen, ez? Eta badirudi hemen askotan, ez? Atzean uzten ditugula kontu hori guztiak eta aurrera begiratu behar dugula, eta egia da, aurrera begiratu behar dugu, baina aldi berean, ez? Bidezkoa da, kontu horien inguruan gogoeta eta hausnarketa egitea, ez? Bai, azkenean ere ez errepikatzeko, ez? Eta... Hori da, eta azkenean, memoria hori ere, aipatzen da, ez? Eta egia da, bakoitzak ez, bere ikuspegia eman behar duela, ez, da bintzak gauza hori landu behar direla, ez. Eta nik uste, literatura ere beste tresna bat dela horretarako. Eta gaurkotasuna ulertzeko ere balio du. Bai, jakina, zati aipatu ditugun kontu ez gainera, beste zenbait kontu ere aipatzen dira, ez. Adibidez, ikuskizuna, gaur egun ikuskizunaren gizartean bizi gara, ez? Eta nik jorratzen dudan, nik idatzi dudan kontakizun honetan ere hori agertzen da, ez? Azkenean, epaiketa hori, San Sebastian egunaren bezperan Konstituzio plazan egiten den aluzinazioezko epaiketa hori ikuskizun erraldoi bada, ez? Eta telebistan grabatzen dute, eta etxean sofan eserita goxo daudenek ikusteko ikuskizun bat da, ez? Eta hor bufoi bat erratzen ari dira, jendeak Konstituzio plazan bufoiari garrasika daude, hil dezaten, eta ikusentzuleak etxean, ez? Bufoia nola erratzen duten ikusten, ez? Eta hori ikuskizun bat bihurtu da, ez? Eta azkenean, gu denok bihurtu gara ikuskizunaren parte, ez? Eta nolakoa izan zen sortze prozesua?
Sortze prozesua, nik aukera izan nuen joan den urtean, Donostia Kulturak gidatzen duen beste hitzak Other Words programaren bidez, Herbehereetan Frisian, 2 hilabeteko egonaldia egiteko aukera izan nuen. Literatura sorkuntzako beka bat eman zidaten, eta han 2 hilabete egon nintzen, eta han sortutako kontakizun bada, ez? Hori da. Eta han ere beste artistekin egoteko aukera izan zenuen. Bai, oso egonaldi aberasgarria izan zen, ez? Ezagutu nituen zenbait idazle, poeta, eta aldi berean beraietako batzuk ere Euskal Herrian izana dira, eta hor harreman oso interesgarria sortu da, ez? Aukera izan nuen hango berri izateko, hango literatura zertan den, hainbat gauza desberdin asko ditugu, baina baita ere partekatzen ditugun problemak, eta, bueno, bai, oso egonaldi interesgarria. Eta horren islada aldago liburuan? Bai, nik uste dut jakina hemen kokatua dago, kontakizuna, baina nik uste dut badaudela zenbait kontu zerikusia izan dezaketenak hangoekin, ez? Azkenean, denok Europarra gara, ez? Europan gaude, eta naiz eta zenbait kontutan desberdintasunak izan, baditugu gauza mordo bat aman komunean, ez? Eta orduan nik uste badagoela islatzen dira kontakizunean Europako kontuak eta historiak eta oraingoak ere bai. Bai, azkenean Zorginen adibidez Europa osoan eman zen. Hori da, bai, eta horra agertzen zaizkigu Lapurdiko kontuak, Torquemadak, ez? Eta orain Herbehereak eta aipatzen ari garenez, Flandesko gerra ere han izan zuten, eta Frisian adibidez oraindik gogoan dituzte Felipe Bigarrenak utzi zituen, Felipe Bigarrenak eragin zituen sarraskiak, ez? Eta Frisiako probintzian ere markatua da zein tokitan izan ziren guduak eta... Eta hizkuntza aniztasuna ere han ikusi daiteke, ez? Bai, lehen aipatzen genuen bezala, beraik ere badute gutxiago hitz egiten den hizkuntza minoritario bat, frisiera, eta hainbat bereik ere ona begiratzen dute, hemen zer egiten den ikusteko, adibidez orain badaukate bertsolaritza frisieraz abian jartzeko proiektu bat, eta bai, hori da, azkenean Europa zerbait baldin bada, ez, da... Anitza. Hori da, dibertsitate hori, ez, kultura dibertsitate hori. Orduan, sorkuntzarako oso giro aproposa izan zenukan han. Bai, nintza bintzat baliagarri izan zen da oso eroso sentitu nintzen, eta nire sorkuntza lanerako aberasgarri izan zen, bai. Eta esan dugu hasieran Booktegi plataforman eskuragai dagoela. Eta gainera nahiko deskargak izan dira dagoeneko, ez? Bai, nahiko gustora nago, ez? Egun gutxi dira oraindik argitaratu zenetik, baina bitarte honetan nahiko deskarga kopurua eta ikustaldi kopuru ona dauka, eta hain zuzen nik uste, Booktegik sortzaile hori eskaintzen diguna da, ez, irakurleen gana iristeko eta gure lana ezagutarazteko aukera hori ematen digu, ez, da hori eskertzekoa da, ez. Zure kasuan ez da zure lehendabiziko lana, ibilbidea badaukazu, bai dela genero berri bat lantzen duzun lehendabiziko obra, ez? Bai, aurretik novela beltza landu dut batez ere, bai, Erein argitaletxearekin 3
3 novela argitaratu ditut. Eta orain, banuen gogoa pixka bat aldatzeko, eta kontakizun labur hau idatzi dut, eta bai, pixka bat aldatzeko, gustatzen zait erronka berriak, eta bai. Eta zenolako, genero aldaketaz gain, nabaritzen alduzu hasi zinenetik aldaketa bat ez dakit idazterako orduan, edo zein da liburu honen berezitasuna azkenengoa dela, generoaz gain? Edo generoa hor sartu zuk dakizu. Bai, nik uste honen berezitasuna da aurrekoekin alderatuta, badagoela askotan antzeko gaiak eta lantzen dira, inguratzen gaituzten kontuak, baina hemen badago beste hurbilketa bat, errealitate, amesgaizto baten bidez lantzen dira kontuak, eta burura torkit Joyce idazleak aipatzen zuena, historia amesgaizto bada, zeinetik esnatzen ari garen, eta nik hau kontakizun berri hau lantzerakoan hori oso gogoan nuen aipua zan, eta besteetan, hori errealitatearekiko lotura estuagoa edo, zegoen. Errealitatea beti hor dago zure lanetan, zer ikusia duelako idazteko prozesuarekin zuretzat? Bai. Zergatik idazten duzu? Zergatik idazten dudan, hori galdera hona da. Ez daki zergatik idazten. Nik uste batez ere inguratzen nauen errealitate hori eta nire burua ulertzen saiatzeko modu bat da, idazketa. Niretzat batez ere hori da, Eta lortzen duzu? Ez daki lortzen dudan. Lortuko banu, agian utziko nioke idazteari, baina ez dut uste lortu dudanek. Orduan saiatzen naiz, une oro hori da, nire tresna, bai. Orduan, bai, liburu berri bakoitza erronka berri bat da. Bai, erronka edo, beti duzu hor ze nolako harrera izango duen, eta, bai, bada, lehen aipatzen genuen bezala, honek beste modu batekoa da, genero beltzak baditu bere eskemak eta bere garapen moldeak, eta hau, narrazio labur bada, kontakizun ikui bat, beste kontua da, beste modu bateko lanketa, baina oso gustora sentitu nahi. Eta kasu honetan gainera, aipatu egin dugun moduan, online booktegin aurkitu dezakegula, hor ere, ikusten deskarga kopurua eta bar, ikusi dezakezu zuzenago zenolako harrera izan duen. Bai, hori da. Bai, lehen aipatzen genuen hurbiltasun hori dago, irakurlearekiko. Askotan ez dugu jakiten, idazten dugunean, ez dakizu nolako harrera izan duen irakurlearengan, eta, hemen, baduzu, leiho erraldoi bat da, iruditzen zait, internet ere, da beste bide bat, irakurlearengana iristeko, eta, bai. Duan, webgune honen, zerbait positiboa dela uste duzu? Nik ala uste du, bai, hau oso baliabide egokia da, batez ere sortzaileak bere burua ezagutarazteko, Eta kasu honetan gainera, ere elkarrizketa bat dago zintzilikatuta, liburua eskuratu dezakegu eta beste baliabide batzuk ere badaude. Hori da, bai, eta hori da webgune honek daukan beste berrikuntzetako bat, sorkuntza lanarekin batera, elkarrizketak ere
plazaratzen ditu, eta euskal aluzinazioaren kasuan audio bat ere badago, eskuragarri, eta gero nahi duenak ingelesezko itzulpena ere eskura du, ez? Zuk itzulitakoa, itzultzailea zarenez? Ez, hemen ni zorte handi izan nuen, lehen aipatu dugunez beste hitzak programan parte hartu nuenez, han programa horrek eskaintzen duen aukeretako bat da, beste zenbait hizkuntzetara zuk idatzi duzun lana itzultzea, ez? Hor itzultzaile trebatuak eta profesional horretan aritzen diren itzultzaile talde bat dago, hor lanean, eta beraiei esker euskaratik ingelesera ere itzuli dute, ez? Hor, esperientzia hori sartuz ere, orokorrean liburu hau sortzea zuretzat esperientzia polita eta aberasgarria izan da. Bai, oso kontent nago. Gero ikusiko dugu, ze ibilbide egiten duen, ez? Baina sorkuntza prozesuarekin oso gustora nago, ez? Eta dagoeneko, altzaude ez dakit, etorkizunean beste liburu batetan hor daukazu buruan, edo? Proiektuak eta asmoak eta ideiak ez beti dabilzkizu buruan bueltaka, ez? Eta, niri hau askotan pentsatzen du, honek bidea eman lezakela garatzeko eta kontakizuna oraindik gehiago garatzeko, baina, ez dakit, hor gabiltza bueltaka, gero beste hainbat ari solte ere askotan sortzen dira, eta, ez? Lehen aipatu duzudan aldatzea gustatzen zait, ez? Gauza berriak egin eta... Pendiente egongo gara, orduan. Hau liburua aurkitu dezakegu elektronikoa da, eta aurkitu dezakegu Booktegi webgunean, eta... Beste hitzak programaren webgunean ere badago, baina han ezin da deskargatu. Gailu elektronikoetara eta deskargatzeko eta aukera Booktegin dago. Orduan, euskal aluzinazio bat, hemengo historian eta gaur egungo kontuetan gehiago sakontzeko aukera bikaina. Hori da. Mila esker Eneko gurekin egoteagatik. Zuei, gonbidapenagatik. Eta egindako lanagatik. Eskerrik asko. Gero arte. Agur.